Zarrate zelaiana, markinarra eta Alerri Alfood enpresian sortzaile, dietista eta divulgatzaile zientifiku. Nire negozioan zerbizizuk bi multzo handitzen edo bananduko neukez. Alde batetik aholkularitza nutrizionalan zerbitzu hori ongo litzake, bai online bidez emoteotena eta bai presentzialki. Presentzialki Gernikako Geroa Osasun eta Errendimendu Zentrun itxeot. Eta gero beste multzo nagusixe aholkularitza divulgazio zientifikoan izango litzake. Eta hor ja sartuko litzake egunerokotasunin edo asterokotasunin igote itxuazen publikazioiek sare sozial eta nire web horrixen publiketo itxuazen artikulu zientifikuk. Gero bai neronek publikauteko liburu, kurtzo edo infoproduktuen salmenta hori ongo litzake. Eta baitxe be, hitzaldi edo klase dinamikuen asunto hori bai ikastetxe edo kirol zentruetan. 2019 ikusi naban nahi gabe edo nutrizio alorreko azterketak egiten hasi neure konture eta ikusi naban aktualizazio falta bat edo zauela alor horretan eta hasi nintzen hasieran sare sozialetan eta neure publikazioiek eta egiten aktualizauago egongo litzakezen evidentzia horren eskutik eta ikusi naban erantzune ona jaso nabala eta horrek gero motibau ninun beste hainbat kurtzo eta gaur eguna zen dietista eta divulgatzaile zientifiko izatera. Ekintzaile izate horrek emongotzun malgutasun hori, baitxe proiektu sartzerako orduan hauek aztertu eta aurrera bota eta atzera bota zeintzuk desitzerako orduan malgutasun hori desiduko neuke autonomo modun nik dauketen bentajetako bat. Azkenin nahiko neuke, oin dauketesan zerbitzu horrek batez be kalidadez hobetzen juti eta gero neure enpresian podcast propizue sortzi izango litzakena, euskera utzin, bai osasun munduko gai ezberdinen ingurun, zientzia, bakoitza arrazoimena, horrelako aspektuke aplikaute. Eta gauza asko izen di, detonanti izango litzake, neure pertsona moun zelan ikusten nazen, zeleze jarduteko, bierra itxeko dauketen eri gaitxik, ikusten aba neure buru autonomo moun, eta gero proiektuk eta desiretzerako orduan emotetzun malgutasun horrepe diferentzixi markauan adosterako orduan. Lehenengo mezu modun prisaka ez hartu desizin horik eta ezago bizauz bizitzan beti da denpori beti berandu sekule ez da eta urte batzutan horre desorientaute hon basari ebe jakin beti dauela horrei buelta moteko denpori eta segunetik harina espadak erua sartuko sari bide honena dan horretan. Ni bi gauza nabarmenduko neukez, alde batetik helburuk oso argi eukitzi batez be epelusekuk eta gero helburu horrek argi eukitziaz gain egunerokotasunin helburu horrek lortze aldera inbizuzen gauza horrepe gustokuk izeti edo betetzen zaitxuen gauzak izeti hortaz. Helburuk argi euki eta egunerokotasunin helburu hori lortzeko itxezuzen gauzak bete edo gustokuk izeti. Eta gero, zelan jakin benetan betetezkun ofizio bat edo negozio bat dauken, bai edo ez, ni beti izatot, domeka arratzalditan deprimidute ez pasa eta astelen goixetan oetik altzetako bultzada hori emotetzun lan edo negozioa baukezu, seguro egon bizitzan bide honetik jungo zazela edo gitxienez probabilidadi behintzete zeure aldera ekarten egongo zazela.